Hogeigarren buruketan daukagu jauntxo dirudun batek morroi bat hartu duena bere menpe. Eta urtean emango dion soldata urrezko 11 txanpon eta saldi bat izango dira. Baina lau hilabete igarota morroiak lana uste erabaki du eta nagusiak saldia eta txanpon bat ordaindu dizkio. Bueno, galdetzen dago zenba balio du saldiak. Bueno, urte osoan saldi bat eta 11 txanpon basan soldata eta lau hilabetetan, hau da, urtearen herena egote etxik saldia eta txanpon bat geratu da, ba bueno, geratzen ziren beste bi herenak, beste 8 hilabetetan 10 txanpon kobratuko zuen. Hau da, 5 txanpon lau hilabete bakoitzeko. Horrek esan nahi dau, lehenengo lau hilabete horietan kobra duena 5 txanpon beste dala. Beraz, saldi bat eta txanpon bat, 5 txanpon beste denez, saldi bat izango dira, 4 txanpon.